Arabako alor sozioekonomikoan lan egiten duten erakunden arteko maila da Lanabes. 3 helburu nagusirekin jaio zen: euskararen presentzia txertatzea eta handitzea, Arabako sektore sozioekonomikoa euskararen erabilera sentsibilizatzea eta era guztietako entitateak eta pertsonak inplikatzea, Arabako alor sozioekonomikoan euskararen presentzia handitzeko. Helburu horiek betetzeko tresna nagusia Lanabes katalogoa da, hainbat zerbitzu eta ekimen barnebiltzen dituena. Alde batetik, aholkularitza zerbitzua dago, enpresa handi eta ertainei zein merkatari eta ostalariei eskaintzen zaiena. Enpresa bazkideen beharrizainak asebete behar ditugu formazioan eta informazioan ere, aholkularitza zein ikerketa eta hobekuntzan ere. Hizkuntzen kudeaketak denetari behar du, euskarren erabilera erronka dugunean. Arabako enpresen foroa ere barnebiltzen du katalogoak. Bertan parte hartzen du besteak beste Mondragon korporazioak. Mondragon hainbat kooperatibek osatzen dute, kooperatibetan erabakiak hartzen ditugu langileok, herritarron artean badago sentsibilitatea aspaldi euskara normalizatzeko enpresa mailan, gizartean eta enpresan ere bai, eta alde horretatik Mondragon erreferentea da eta erreferente izan nahi du beste batzuk ere bide horretan abiatzeko. Eta tresna aproposa da Arabarako Lanabes. Lanbide heziketan ere eragiten du Lanabesek, lantegietan euskarazko praktikak sustatuz. Laneki elkartean lanbide heziketako euskarazko materialak sortzen ditugu. Eta aldi berean lanbide heziketako duala euskaraz bultzatzen dugu. Eta horretarako materialak eta baliabideak sortzen ditugu eta aholkularitza ematen dugu. Hizkuntza ziurtagiria eta Lasarraga sariak ere barnebiltzen ditu Lanabes katalogoak. Lasarraga sarien helburua da Arabako enpresa munduan, Arabako alor sozioekonomikoan oro har, euskararen kudeaketan nabarmendu diren enpresak eta pertsonak saritzea, ez? Bilatzen duguna da enpresa hauek identifikatzea, enpresa edo pertsona hauek identifikatzea, errekonozitzea egiten duten lana eta beraien eredua lurraldeko gainerako enpresei zabaltzea. Bukatzeko, euskarazko ekintzailetza sustatzeko baliabideak eskaintzen ditu katalogoak. Guk merkataritza ganbera moduan ekintzaile hainbait arlo ezberdinetan aholkularitza ematen diegu. Eta horien tartean ere bai, euskararen erabilera eta euskararen presentziari buruzko aholkularitza bideratzen dugu. Aipatutako egitasmo guztiak ez lirateke posibleak izango Lanabesen atzean dauden sustatzaile, babesle eta eragile guztiengatik izango ez balitz. Erakunde publikoek estrategia bateratuak jorratu izan ditugu eta hori oinarrizkoa izan da Jaurlaritzarako eremu sozioekonomikoaren plana egiterako ordua. Lanabes azken finean kate handi bat da eta kate hori osatzen dugunok kate begi desberdinak. Guztiak ere garrantzitsuak, guztiak ere elkarlanerako prest. Lanabesek aukera ematen digu beste erakundeekin, beste eragileekin partekatzeko gure asmoak eta gure helburuak. Eta gure arlo sozioekonomikoan daukagun helburua da euskara bultzatzea, euskararen erabilera sustatzea eta horretarako, nik uste koordinazioa oso beharrezkoa da. Gizartekintza handia dagoen lekuetan hor egoten da Vital Fundazioa. Eta horrexegatik Lanabesen gaude, bai agente ekintzaile bezala eta bai kide bezala. Lanabes Arabako merkataritza ganberarako lan sare bat da. Bertan koordinatzen ditugu bakoitzak egiten dituen esfortzuak eta harreman hori jorratzea oso garrantzitsua da. Lanekik Lanabes foroan parte hartzen du beste gainerako erakunde, elkarte eta enpresekin batera. Eta bertan, lanbide heziketa duala euskaraz bultzatzen dugu. Lanabesen parte hartzen dugu, gure kooperatiba batzuk Araban daude, eta gu nahi duguna da, alkarrengatik ikasi, Lanabesen gaudenok, eta Lanabes bera izatea beste batzundako bide erakusle eta bide horretan lagungarri. Guztion arteko elkarlanari esker doa aurrera Lanabes, Araba euskara lanean.